elkartasuna eta internazionalizazioa txikitatik an. Kuban ikasi azun osabak medikuntza, 1971an juntzan Kubara medikuntza ikastea, orduan txiki-txikitatik an ere familian oso gertu izan dugu. Ba, elkartasuna eta herrialde ezberdinetan herrialde ezberdinetan elkartasuna. Orduan txikitatik an ikusi izan dugu, bueno, Kuba zan referente bat, ni Kuban izan nintzen brigadista moduan, realitatea bizitu nahi nolako eta ikusi nahi nolako kapitalismotik at zegoen herrialde bat nola funtzionatzen zuen, ezta? Azken finean internazionalismoak erakusten diguna balore asko dira, baloreak eta pertsona maila jartzen ditu, ez? Mendebaldeko herrialdeetan oso gaizko ditua gaude, badirudi munduaren txilborra gehala eta badirudi gure errealitatea munduko errealitatea izan behar dugula. Internazionalismoak munduan bidea jartzeak laguntzen dizue baita kontuatzen mundua beste abiatura baten, hola, askoz mantxogo. Hemen erotuta gaude. Kapitalismo honek eta sistema ekonomiko honek gizakiak numero bilakatzen ditu eta erritmoak erotzen ditu, ez? Ez daukagu denbora guretzako, sistemak mugitzen gaitu eta Kubak beste balore batzuk transmititu dizkidan nahi pertsonalki, ez? Eta gero kontuatzen zen mundua bere kortasunean beste balore batzuan oinarritzen dela, ez? Hemen balore humanoak galtzen ditugu kapitalak perbertitzen gaitulako, kapitalak usteltzen gaitulako eta aldiz munduan herrialde txirogoetan humanismo asko zaundigoa da, ez? Orduan internazionalismoa laguntzen duena da hankak lurrean jartzen, errealitate berriak ezagutzen eta gurera ere bestelako alternatiba batzuk gure ganatzen eta egingarriak diala erakusten, ez? Kontrasenak kontraesan eta kontrasenaren horietan dantzan saiatu behintzat edo ikusi arazki jendeari eta gure buruei ere beste modu batea gauzak egiten ezkela eta gainean zegoela bildurrek egin behar aldak eta guzti ere. Beraz, internazionalismoa netzako izan da eskola bat, da eskola bat eta da hankak lurrean jartzeko forma bat. Da txilborra zabaltzeko eta munduan gu erdian ez gaudela egunerokoaren erakusten diten gai bat, ez? Munduko herrialde batean zein bestean erakusten barrabia ezberdina duela eta denak dira errespetagarriak eta denetatik handeko gaula zer ikasi eta asko ikasteko daukaguna. Nik hor bi ikusten ditut, ez? Alde batetik gure herri txikia munduan bagaudela ere adieraztea. Hau da, gure ikuspegi euskaldunetik eta euskal herritar moduan esatea gu ere munduko kidegea. Ez beste inor baino gehiago, munduko kide beste guztia bezalaxe. Eta izateko eskubidea daukagu beste guztia bezalaxe. Eta beste zentzuan, ba, nik faltan botatzen duten gauza bat gure herrian. Eta da, herrinua, bestea, gu mendebaldeko gizartearen erdiak diren bizi gara. Eta badaukago ikasteko, ba, lehenago esaten duena, munduak beste erritmo batzuk ditu eta munduak beste erritmo batzuk behar ditu. Mundua hemen azkarregi dihoa eta hoi badaukagu zer ikasi, ez beste herrialde askotatik an, herrialde gehienetatik an. Mendebaldetik atea besterik ez dago kontuatzeko beste erritmo batzuk importanteak diala, balore humanoei eta gizarremanei garrantzia emaiten eman eta kapitala albo batean duzteko. Neurri batean behin, pausoka. Eta hoi, udal administrazioan nahi dagokitenean orain behintzat, ba oinarrian pertsonan jarriz, ez? Eta hoi Kubak erakusten du. Kubak kontrasaren dantzan gu bezala dabiltza, al moduan, blokeoa daukate. Eta horrek eragozten die pila bat, ez? Baina pertsonak daude gizartearen erdian, ekonomiaren erdian, eta hoi haundia da. Eta gu hemen, garaio gogorretan krisio garaietan eta dena, ba, pertsona jartzen zaitzen gara erdian, ez? Nola, ba, inbertsioak larrioan kendu eta gazte soziala mantentzen. Zergatik, ba, pertsonen ongizatea dalako lehentasuna, beste ez baino gehi. Eta lehentasuna eta ongizatea, etxe bizitza, janari eta osasunean datza, ez? Zuntzak batea, beraz, pertsonak erdian jartzea oinarrizkoa da, eta gure gizartean, eta gure mendebalde eta Europa oparo duntan, hoi aspalditzu den molde batea, beraz, internazionalismoak ere hortan laguntzen du, ez? Pertsonak erdian jartzen. Merki, eskerrik asko. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da. Segi.